Ia, ai ama, mala egiten zehose, baino erromerian dantzatzen da besten kosta itezait bikote, lagunduko aldia zue. Bai, ez da? Bai, ez da. Bueno, ebakizue, zenbat urte zuazte, 40 urte, zenbat gauza ikusitu zue? Asko, ez da? Jende asko, ez da? Hoi da, gerri mordu ikusizuna, ni baino gogorragoak ikusiko zintuzten. Seguru. Seguru, ez dakit ba. Bueno, gaur hemen, Luartz erromeria taldeko, Rafa eta Intzane, eta nola ez, tiro aparta. Kaixo launok, eguerdion, eta bikote ongi etorri. Zukaldatzeko prest. Zuek beti prest. Ona, egia esan, azkenengo 40 urte hauetan, bueno, aurten zoze berezi engozu, ez da? Urte hurrena tokatu da. Bai, hasi gara gauza batzu prestatzen, honin esteko gudan afinkaute, baina eurten, urti amaitu baino lehen. Zein da eguna, zinatena? Eguna aprilak 25. Aprilak 25-tian. Bale, orduan ja pasata dago eguna. Bai, hori da. Oso ondo. Baina urti aprobetxeu bihu, gauza desberdinak egin, lagun urte honetan pasatu diren, gure ondoti pasatu diren jenteakin ospatu, eta... Egia esan, taula gainean, zenbat taulatan ibilizate, zenbat holtza zapaldu dituzuen, Asko, ez da? Bueno, zukaldian ibiliko zinaten, ez da? Bai. Ba gaur, sagargala prestatuko deu, eta aldi berian, erromerian ibili. Bueno, lagunak, eta bikote osairai desente da gau maiganean da garatuko izuen nundik noa ibiliko gea, bale? Ingo deuna da, pastela bat, eta pastel horiteko azpin jarriko jau bizkotxua. Gero mus bat ingo deu, eta gero ingo deu gelatinatxo bat. Bizkotxo iteko, ingo deu 3 arrautzak hartu, azukrekin arrotuko ditugu bol batian, eta horre ja arrotuta da honian, botako jau irina mantxo-mantxo, eta hementxe daka molden jarriko deu, eta laberatu ingo deu. Hori izango da gure pastelan oinarri ja. Gero ingo deuna da, bizkotxoi pixkat moskortxeko, ingo deuna da hemendakau ardo beltza, hartuko deu limoian azala eta laranjan azala, infusio bat ingo deu, eta azukre botako deu. Ingo deu jarabe bat baino ardego beltzakin, ikutu berezia emango jo. Eta gero horren gainen dijo musa gaztana. Ze ingo deu hemendakau esne gaina, azukrekin irabiatu eta arrotuko deu pixkat, onderen botako jo gazta krematxua, eta beste alde batetik ingo deuna da, hemendakaun esne gainau, epeldu, bertan uretan jarritugun gelatinatxo hauek urtuko ditugu, eta limoia jarriko jo bai. Eta gero ingo deu binasketa horiek elkartu, eta ja bizkotxo hotza da honian jarriko dio gainean. Eta hori izango da, bigarren kapatxua. Eta 3. bila jungo gea sagarrakin. Sagarra ingo diona da, bihotzak endu, pusketetan jarri, eta zuan jarriko deu, limoi pixkatekin baitare, kanela eta azukrekin. Ingo deu oidena goxatu, eta dana konpota bat bezala da honian, ingo deu birrindu, iragatzi, eta baitare gelatinatxoa jarriko izkio, baina gelatina beti ondo urtutzeko epeldu inbiarko deu berriro. Epelduko deu, eta ja 3. kapa jarriko jo. Orduan ja gure pastela hotgailuan sartuko deu, utziko deu dena ondo gogortzia, eta laguntzeko platerian ingo deu kalbadosekin natilla santzeko batzuk. Jarriko deu esne gaina, kalbados, hemen dakau infusioa vainillana eta azukria. Ingo deuna da, 3 gorringoi azukre pixka bota, beste dana epeldu, gorringotara bota, berriro zuta bota eta natillaz batzukin. Eta nahiko fina utziko deu, plateran pixka jartzeko, pastelan pusketa, eta menta horria dotore eta usantxo jartzeko. Ados? Gozo salia galtzeate. Bai. Bueno, ni gazi salia. Baina, bueno. Bai, Segun eguna, no? Segun egunare bai, ez da? Nire gazilla ematu egia esan gu gaina okinak izan da eta borradoren beti gozo gintzakin. Eta jendea, zuk zenbat kroazan jatitu, zeroan? Ni desiatzen hau txoixo pusketa bat hartzeko handikan atea eta txoixo tortilla holako zerbait. Bueno, martxan jarriko geha.
Jarriko izutena, zu bizkotxontzako arrautuko dituzu arrautzak? Bale. Vale? Inbiar dezuna da, boltxo baten jarri, 3 arrautzak osoikan, azukre oi guztiakin, hemen jarriko dituzu arrautzak, jarriko izut. Osori, gorringoa, zuringoa dana. Dana, hor dana, gero bai, ja natilla horiek iteko gorringo kateako ditugu zuringo totikan. Eta hau hemen jarriko izu martxan. Hau hemen, nolako soinu ateatze egun. Vale, hau listo dakazu, hoi zure kontu, eta ja, arrotuta dakasunean, emango izut irina, jarriko deu, iragatziko deu, zatik amakizu irina batzutan grumitxo batzuk egiko ditula, eta emango jo golpetxo batzuk, eta ere bai gotako dio ez dutela esan, gatza pixkat. Gatza? Bai, azkenien guk, obradoren iten deunean, gaietak, bizkotxuak, gozogintzako ia gauza guztik, gatza pixka dakae. Zergatikan, gatza da, potenciador de sabor esaten dana. Ez da gatza bota berrazko eta gatza saborean, baina bai arrautzai, bai gauzei, beti ematen dio toke berezi bat gatza pixkat eukitzia. Bueno, eta zuk, Rafa, lagunduko jazu zagarra hauek garbitzen, ados? Ingozuna da, behitu, hemen dakat, bitzen dana deskorazonador, biotak entzekua. Honekin kontuz omendik pasa, Pasa bertatikan, gero pusketetanin, eta lapikoan jarriko jo. Eta zuritu bai? Zuritu ez, azalakin jarriko jo. Azalak iten duna da, betu, marmeladetan eta dana, baitare iten dunean benbrillok, pektina zagarrak azalian daka. Gero erabiliko dugu, gogortzeko. Baina beti azalak botatziak iteigu lagundu gogorrago gelditzeko gure nasketak. Vale? Bueno, hori, zure kontu, emango izut, hemen dakazu bihotzak eta botatzeko, eta gero emango izut lapikotxo bat, ja zuzenian pusketak bertara botatzeko. Vale? Eta hola hemen botatzen. Nipe ekarri zuretzako osa, zukazuli nik honek. Pua batzuk. Puatxuak, a ver. Garen urte hurreneko puak, Joseba. Ona, merchandising esatean ez da? Ez, erregaletako. Hau de laneako, no? Gure merchandisina ez da erosteko guen. Ona. Ai, ama, ze hona hemen Luartz, 40 urte, 1983-tik, 2023. I Rafa, ni nituen ez da jaio. Hori da. Ai, ama, idakak sasoia eik, Amabost urtekin abezan. Amabost urtetxokin hasi izan. Vale, eta zure kasua, zu gaztetxoa, osea? Nik aukena bezan 4 urte. 4 urtetxo? Bai. Eta ja dantzan jartzen jendean hortan? Hor duen niretzinen hasi. Niretzinen hasi. Rafa zizan beste bere lagun lehenengo batean. Luartzaz izan 2 pertsonakin. Gero 3, gero 4, gero 5, eta haintzan desartu zen, oindala 24 urte. Eta zenba zaudete? Oin 5. Oin 5. Vale, pentsatzen una haintzan beste 3 postua rapatu zitola. Porque joan gara, eta bueno, jenti aldatzen be bai, jenti paseu da, baina bueno, 3 aldaketarekin, garrantzitsuena edo importantena izan zen, haintzanen sarrera lehen arte gindu Mutile, abeslaria, Jose Carlos Igartoa izan zen, Javi intxausti eta ni hasi ginen, gero Jose Carlos Igartoa sartu zen, eta ark lan asuntu gaitik eta itxizunean, sartu zen. Eta intzanek sartu zuen goxotasuna bertan. Gero deko guzetore, hogeita urte, azkenengo etorri ginen inona, etorri zangu, gaur ezin izin da betorri, baina arepe 30 urte. Oida, zenba gauza ikusitakoak izango zatea inbeste urtean, Asko, Ona. Bueno, ekin ningo diogu, ni esan deten bezala jarriko eta ardua martxan, zue garrautzak eta hori jarri, baina aldi berian itziten junen bergeare, bai, jarri burua bakarrikan hor barrun sartuta. Eta bikote, aurten urte oso berezia izango da, ez da? Bai, berezia 40 urte urren hau, ospatu nahi duguleko, Joseba. Era berezi baten eta lehenengotan, esan ginen, zelan ospatu, ez? Eta pentsau ginen, kanta bat ateratzea. Osa, atera ezue kanta berri bat, aurtengo berezia urte urrena ospatzeko. Hortan gabi. Hortan zabitzate? Hortan gabi. Bai, ezke azken baten bai, ez ginen gure atera kanta bakarra, bilaldi baten pasetan dana, ez? Ateratzen dozule kanta bakarra, eta gero gelditzen da pizkat efimeroa. Pasetan da bilaldia, pasetan da 40. urte urrena, eta ja kanta hori... Ja, bai. Eta orduen, pizkat gure lema edo gure zera pentsau ginen, zutik hitz bat da, Zutik deitzen da abestia? Bai, zutik gai horren inguruen, letra bat sortu da Uperu Madalenak, eta hortan gabiz apur bat. Zutik hori bueltaka emon gurean, eta gero hortik aurrera, esan ginen, kanta bakarra bategaz bakarrik igual gitzitxo. Eta hor deko guz melodia batzuk, letra batzuk, gureak, eta... Eta azkenian ze diska gozu batea berdezu berrilla, gora etorri zate orduan, eta... Etorri gara, azken finien ingurixen dugune da, ospakizun baten gelditu barik,
hori, gure alboan izan diren jentearekin gogoratu, ez? Lehen hasi ginenien, adibidez, Aintzanek esan da moden, Peru Madalena da idazle bat, guri lehengo letra bat, disko baterako, berak prestatu zigun, zaparro bazala, 17 urtekin edo, bertso eskolan zebilela, eta eskatu gendun, eta gure dugu, holako detailik eukin ba. Izona, eta oroitzapenan jarri 40 urten pasadian gauzak, ez da? Eta hori izen zan lehenengo, eta beste lagun batzu eri komentatu dugu, baina da hori, amaz gainera ez dugu nahi, eitzekotan, ideie da, zeo zer laguntza bat egiteko, ez da disko bat saltzeko, eta ez da komertzial asunturik ez dugu nahi ezer. Eta goxatu arazin, baino gaia flow esatean, no? Hori da. Lagun arteko jai bat egitea. Eta eskertu, batez be, hori, eskertu. Gurekin izan dien, segu, jente barik ez gara inor. Eta 40 urte honetan, aguanto dugu bai, alde biletatik, gu gustora ongarelako, baina jenti gaitik ongara gustora. Noski bai, du digo, a ver. Eta adibidez, ze kontzertu berezin bat edo badakazu itxita, ose hola ingo dezue... Ez, dekogune kontzertu bat egin barik, nahi dugun egin, ez dakit zelan izena, honino, forma moten gabiz, ez? Nahi duguna da, jai egun bat, ez? Jai egun bat, bari, konbidapenakin, eta batez be, geure gauzak, bai, aurkeztuko dugu, diska edo abesti berri honek, gainera izango didanak geuriek, ze oin arte, gu bertzio talde, gu plaza talde bagara, eta oin arte egin dugu zen diska guztietan, izen die bertzioak, bai, batzuetan egonda igual gure abesti bat edo beste, baina beti... Zuen puntu fuerte bat hori izan da, ez da? Jendeek eskatzeuna, zuek jata bota, ez da? Hori da. Jendea jauna eta zuen, venga, horrek eta gure bizitza hor egonda, ez? Jentieri kasuen eta... Hori da, ni petxetan dut azken baten dantza talde bat garela, eta dantza taldiek eskuzabalak izan birdi izela. Osea, ez gauz joten gutxako, edo gauz joten jentantzako, jentea dantza egiteko, eta euren jaietako parte bat gara. Orduen, eskuzabaltasun hori, importantie da gure artien. Eta adibidez, zuek ere bai, indezue kontzertutak jo, holtzetan, bakien festa askotan, eta eskontzetan eta hola ere bai, ibilizatea asko, ez da? Eskontzan gainera, oso, pasau dugu, egun gintzezan, zenbat urte egun gintzezan? 6 urte, restaurante baten? Azkenengo etapan, guk lehenengo etapan egon ginen, lehenengo 8, gero 6, hori, urte askotan leku berdinetan egon gara joten. Eta egon gintzezan restaurante baten, fijoa moduen, orduan eskontza guztietan guk, eta komo niño eta bai, gojoten ginen, eta horri zen da, beti izaten dugu, edeko gu rekorde bat oso polite. Ze gainera zan ez ginen oiko talde bat, ez? Gainera hori, bertako nagusiak jartzen zuen baldintza bakarra izan ez, musika ezin da. Etxekuak, bai. Eta gero, bai, egin gendun gauza berezi bat, egin gendun sarrerako bertso berezi bat egunero aldatuta letra, eskonberrien beraien abestia personalizatua behaiekin eta gero lehengo abestia euren gustokoa eta espaken duen ikesi eta beti saiatu gara gauza desberdinak egiten. Bueno, hemen ikusi ezu, beitu, hemen zagarra jarri ezu. Jarriko deu kanela adarra, jarriko deu azukria. Eta ingo deure bai urpixka bota, zeatikan bestela azpikoa peatzen hasten dira. Urpixka botako diou, jarriko deu tapatxuakin, eta orduan ja goxatzen hasten denean, gero ja evaporatzeko ur hori danak, gero bai tapakenduko jau, limoia botako jau tarra deura, eta jarraituko deu iten. Eta hemen indetena ere bai da, behitu, indetena da limoia eta laranjai azalak endu diot. Baina askotan, behitu, limoiako zondo batea dia, txurila gabe. Gu nahi deu bisitasuna eman, da horra salian dakau. Baina gu botatzen bai txurila, garraza botatzen diau. Eta garratza igu gustatzen, ez da? Orduan, jarriko dugu bakarrian azala, ikusizu garbi utzi dutela, eta honek ingo dugu infusionatu, gure ardua, azukriakin, jarabe goxo-goxo bat iteko, gero bizkotxoi botatzeko. Orduan, haure, urakin dakau hemen, tapatxua jarriko jau, haber dakaten tapa, hemen. Hau be, laster dau, Hori listo dakazu. Hori ingo etena da, gaitu, tapatxo jarriko dugu, martxan jarri arte. Eta ingo duguna da, molden bota, eta laberatu. Orduan. Horra botako? Bai, bota dena. Nik helduko izu, eta zuna zumin gainakin eman. Oso ondo, ezin hobe, txukun eta garbi,
lehenengo urratzak ditugu, garrantzitsuna, bizkotxo laberatuko deu, sagarra jarri deu konpotaiteko martxan, eta jarabe ere bai. Hau sartu, eta bitartean jungo gea, erreportai bat ikustea. Eta bikote baldakizu noaino jungo gean, Lizasagar proiektu bada, sagarrakin gauza mordo bat dituena, eta txukuna, Euskal Herriko zagarra, guazen bertara. Eguerdion Joseba, ze moduz? Gu hasierretan egera, gaur Elgoibarko San Roke auzoan aurkitzen gera, eta eukiko dugu aukeria Lizagazar sagartokisa barrutik ezagutzeko. Beraz, ongi etorri. Nere haitxan familitxako baserrixan sagaztixak abandonauta zaude zen, eta sagar asko ikusi gendun lurrian orduan laguneri izanien. Ingo dugu sagardua, eta hasi ginen nolan kuadrillan sagarra itxen. 10 urte eta gero ikusi nuan sagarrakin esperimentatzea gustau itxezetela. Orduan, han ezautu nuan, eta sagarrakin hasi ginen esperimentatzen, gazteneken presentau genduen proiektua, eman ziguten nekazaritzako laguntzak, eta bertan hasi ginen sagaztixa, almazena, eta dana lantzen. Hemen gaude Lizagazar sagaztixan, 3 hektarea terdiko sagaztixea da, 2008an sartu gendun, eta 2150 landara sartu zitsugun. 15 baridade, sagardo sagarretako sagarrak. 15 baridade bertakua dia. Gero beste batzuk sartzen ditugu kanpokuak lora geixo ematen dualako. Eta aurten pentsatzen dugu 1500 kilo jasoko ditugula. Guk Lizagazarren nekazaritza ekologikoa lantzen dugu, pestizidarik ez dugu botatzen oingoz, itzen duguna da txorikabixak montau, xaguxarkabixak, ontzankabixak, insekto hotelak, lorak jartzen ditugu, romero, lavanda, horrek ekartzen dizkigu insekto benefiziosuak. Hemen kupeltegixan gaude, 8 kupel diferente ditugu, kupel bakoitza behe personalidade diferentia lortzen dugu. Bertan 13.000 sagardo litro ekoizten ditugu urtero. Ekoizpenari dagokionez, irailean hasten gera sagarra jasotzen eta urrian bukatzen dugu. Sagarrari bere denboria ematen diogu sagarretikan jauzi, orduan bertan dakan azukre maila optimuena topatzen saiatzen gera. Egunero 500 kilo jasotzen ditugu, ekarri Lizagazarrera, bertan eraldatu, eta astero kupel bat beteaz ematen diogu bere personalidadia. Orduan, aldegu lortu, lehengo astekua, mikatzaua, eta urrian bukaerakua, ja gozuaua. Gure sagarduan diferentzia da, azukre geixokin enboteiatzen dugula. Orduan, beste sagardo batzuekin konparatuz, gure sagardua da gozuaua. Gure sagardua egon bia da 6 hilabetean karbonikua hartzen. Ardo kriantza bat moduan izango zen. Lizagazarren ez ditugu sagardu eta zukua bakarrikan ekoizten. Beste hainbat produktu ere ekoizte ditugu eta hanek esplikauko dizue ze produktu itzen ditugu. Gure produktuekin bodegoi txiki bat prestau dugu, eta hemen daude guk momentu honetan Lizagazarren ditugun produktu danak. Sagarrakin ekoizitakoak, artisauak eta ekologikoak. Alde batetik dakagu sagardua eta sagardo honekin sagarro ospina ekoizten dugu. Beste alde batetik dakagu sagardo destilatua edo erderazko aguardientia bezala ezaguna dala eta hau ere sagardotikan ekoizten da. Gero 3 formatu hauetan dakagu sagar zukua, eta sagar zuku honekin madalenak eta bizkotxuak ekoizten ditugu Mendaroko gaietiak obradoriakin batera elkarlanean aritzen geralako. Eta azkenik ditugu sagar dultzea, dala membrilluan antzekoa, baina sagarrakin indakua, sagar mermelada eta azkenik sagar purea edo konpota. Eta momentu honetan gaude laboratori xofasian edo, palmera, sagar zukuz ekoizitako palmerakin, eta bestalde batetik sagar deshidratatua ere egera investigatzen edo ikertzen zela lortu aldogun. Eta bisita gidatuak antolatzen ditugu, heldu zein umientzako, eta bisita gidatu egin bitxartez, pixkat Lizagazar esperientzia edo nahi dugu baliguan jarri.
Bueno, Joseba, hau izan da dana Lizagazar sagartokitxik, espero asko gustatu izana, eta hemendikan besarkada bat bidaltzen dizugu, guk etiketak pertsonalizatzen ditugu ere, eta sagarzuku honek dituan etiketa pertsonalizatu hauekin, espero gustatzia, eta nahi dozuenian bertara gerturatu eta danon artean dastatuko ditugu gure produktuak. Eskerrik asko eta ongi izan. Agur! Ai, ama, opari eta guzti, kuadrilla, ze ona, Ikusi aldezue, Personalizatua. Ezin hobe gaurko pastela laguntzeko, Zagarran pastela eta edarria zagarran ere bai. Hemen txegutziko deu, gaur opariz beteko naiz. Hemen Rafa eta Aintzanen pugatxuak eta hemen txe, bai, edari ehar bat. Gero emango dio, lasai, danontzako data. Bueno, jarraitu behar deu gure errezetakin. Azteko eta behin ze proiektu txukuna bene-benetan. Jarraitu horrela, eta gurian jarraitu behar du. Hemen txeak hau, bakizue telebista magia iteula, eta bizkotxo batea deu prestatuta, Aintzan egindakua. Eta hemen indeu iragatzi mozkortzeko dakaun ardua, azukre eta infusionatuta bai limoi eta ladan jakin. Hemen txe zagarra martxan dazkau. Inbiar deuna da guain, hau mozkortzen jungo geha, brotxatxo batekin, eta inbiar deu zunola oso ondo ibilizian, irabia gaioakin, horrekin jarraituko izu, Antzane, ondo? Venga, ederto. Ederto, bale, hemen lako izut hau. Inbiar dezuna da, esne gaina bota bertara, azukre hautza, eta behin hori arrotuta dakaunean, mantxe ibili behar geha, zatik esne gaina azten dandien arrotzen, azkarriten da moztu. Eta orduan puntxuak gorputza hartzen unean, abixatu, eta orduan bai jungo zeatik anbetu, Esne gaina azten babe arrotzen. Eta ja puntua limitian balin badao, gero aztegea gazta botatzen, jarraitzen deun azten eta pasa itezaigu. Orduan egon berdu semimontau esateana, bale? Erdibidean egon berdu esne gaina, ja juten botatzeko gazta krematua eta danan aztean deunean puntxuan gelditzeko historia, bale? Ni beste alde batetik ingotena da, gelatinatxo hauek uretan jarri eta infusionatukoet natatxo hau limoiakin, bale? Hau zure kontu eta geho honekin jungo gea. Eta zuk lagunduko jazu, hau ere jarriko ditut nik uretan gero zagarran nasketa izartzeko eta hemen ingo diazu raiatuta utzi dana, bale? Eta behitu, ingo esuna da gaina bi limoiana, eta gero raiatutakoa erabiliko dugu erdila batentzako eta beste erdila beste batentzako. Hau zuri barik, ezta? Bai, zuritu gabe, nola nila garbitu ditut. Behitu, hori garrantzitsua da, Galdera ona, limoiak eta laranjak, elabiri baino lehenuo, oso ondo garbitu behar dira. Zergatikan, esaten dute, sukaldeko zikin gehienak frutu hauen azaletan daudela. Zergatikan, bideiak iten dituen nian, gauza egiten, hau ez da izten, hau bere azala da. Eta egoten dia ganbaretan, egoten dia furgonetetan, egoten dia lekutan, orduan beti hemen hautzak, zikinak, kontaminazioak egoten dia, ondo garbitu berdia erabiltzeko, bale? Hau garbituta dazka. Bueno, ekin lan nahi, ni hau mozkortzen hasiko naiz, eta gauzatxo hauek uretan jartzen. Bueno, uda bertan dakau, eta itxita aldazkazue, saio asko, nola da panorama? Gehiena, normalien, fetxa honetarako, San Juanetarako, preste goten da, Ia dana itxita goten da. Temporada bai. Zenbat kontzertu izten duzue? Goen dela 20 urte, guain bezain beste, o leno... Hombre, eukin duguz epokak, on arrazoi asko gaiunak bizkat pistoia bajatute gabiz. Bizatezue, hone año eta listo, ez da? Baina eukin duguz urtiek, 120-127 saio. Bolo, udaran. Bai. Eta oin gabiz, 50 irrogei bueltan. Alanda guzti be asko da, danok lanien gabiz aparte. Hau zuen ogibidea da, honetatik bizitzate, o beste lanak dazkazue? Beste lanbide deko guz. Beste lanbide dakazue. Gehienak diez, musika irakasleak ni izenezik, baina bai. Egia esan musikatik bizideanak asko musika irakasle, golgeo laguntzaile, o teknikari sonidokuak, eta azkenian bizitza iragazin behar, no? Bai, eta oin zeo zer, baina guazi ginenien ezin zan pentsau musikatik, amen behintzete musikatik bizitzi ez. Eta, adibidez, ni badakit leno, egun berdinean, 3 bolo emandakoak zeatela, ez da? Bai. Gara joiegia utzitu zuen alde batea. Hori zintzen, que se juntaron un poco los astros, ez da? Azken baten, egunek dekoz lagu eta lagurdu. A ver, nola dijo? Igual apurbe gehiago? Bai, pixka gehiago, pixka gehiago, ez? Asko, oso ondo aizinan, ez? Atik angeo pasa itezaigu, hori Vale, guain por ingo deuna si acaso, gaina. vale, pregunteko txut. Oso ondo. Ba, hori,
Bai. Bezala hori, Baitu, nugu datzen jungo naiz. Eskontza bat, Eskontza bat eta bi erromeri, Bai. Bi erromeri, zentzat. Ezkontza bat eta bi erromeri egun berdinean. Bai. Egun berdinen. Urruti bat eta bestetik, herri berdinean edo... bat asan atxondotik joan ginen Larrabetzure, eta Larrabetzutik Ibarrangelure. Osea, que bueno, Nahiko gertu, baino gelditu gabe. Baina, bueno, txarren asan, ba hori, desmontau, katxarro desmontau, ekipo desmontau, baina, bueno, egin gendun eta jazta. Beste anekdota bat, Joseba. Oso ondo. Beste... Hala, berda, eta gauzakin inberdia, ez da, geho kontatu alizateko. Hori da. Otra muestra la pistola. Hala da. Baitu, horrek ja gorputza polita daka, Zer, txikot edo... Entane, bai, utzi ja. Utzi, zeatik angoan ingo deuna da, esan deten bezala, epeldu biharri hau, esne gain hori, urtuko ditugu gelatinatxo hauek esne gain epelian, bakarrik zue gelatina horiek beruan bakarrik urtutzen diala. Eta gero ja, betu ja, gorputza daka polita. Eta gelatinak eman dingo dio, gorputza gehiago. Orduan, ondo dago. Vale. Eta dibez, hori, hainbeste indageo, eukiko zu oroitzapen bat egun bat berezi, ja, aurrenengo eguna, nestakit. Hor daude beti, hor gelditzen dian egun berezi. Nia gogoratzen az baten ez, leku ez dakit, baina gogoratzen az joten geunde zala, etorri zala mutil bat, eta eskatu zuela eskontzeko bere neskalaguneri. Eta hori zintzen apur bat espeziala, ez? Bertan holtza gainen eskatu Bai, zuen. ez que lehenengo eskatu guen pernisu, pentsago duen broma zala, baina gaina ez izan bari, dantzari egun baten trapagan izan zan. Ai, betu, nintzen akordetan, bai. Bai, eta, hombre, gauzak asko, bakotxa gainera eukingo dauz, bakotxa bizitzen dugu aldi batean, ez da, orduen berezile dana, guretzako berezile izan da, erromeri talde bat izan da, eukin dugun suerti gauza askotan, ez, ez bakarri mantentzea, eta beste talde batzuk etorri pasau eta guk jarraitu, gu gara, el patito feo esaten dana musikako beti ongara hor, baina, bueno, gu oso pozik gauz, guretzako da transmisio lan bat, eta guretzako gu pentsetan dugu bai, erromeri taldeari eskerrak, kanta batzuk biziri mantentzen duela, ez? Bestela disko bat urtetan da gaur, eta gaur gainera txarra, ez? Zer hilebireia... Ba, ja zarra da amatu, Beitu ikuste zuen nola dator, arrotzen, eta beitu hau ze ondo urtutzen dan, beruan, Beitu, hola iten dezu. Bai. Desegin zait. Bertzen, hori bai, beti garrantzitsua da, behin desegin da gero iragaztia ere bai, Eta zuen gozea, bueltaka, mingainakin, eta nik botako izun mantxo ez berotzeko nasketa, bale? Bale, hola xe, bai, eta azkenian, barkatu ez dakizarkin ez zian muztin dizutetan. Ba, hoxe, Ez bertzinu edizela, eta espizela da hori, kantak azkenien, ez direzela galtzen. Hori, eta guk eukin dugu alde horretatipe bai, zuberti, lehen esan dugu modun, guk egiten dugu kantak, jentik eskatzen damenak, eta tartean gure gustokoak sartzen dugu. Da, ni zar nahi ez, eta adibidez gu sartzen dugu nire gustoko kantak. Eta 80 hamarkadako kantak, jente batzuk ezagutu dabez, erromeridan guk ezagutu gendu zen moduen gure partean lehen, ez? Eta orduen, alde horretatik, hor mantendu gara, eta gu oso pozik, onino deitzen dabe. Eta gero, handik handeitu, hemen 1000 holtzetan egon zerten, 1000 herritan, baina gero, Ameriketako bidaiak, Hori izan da, guretzako opari bat izan da, oparirik handiena. Eta batez ben niretzako, zezu kontu datara, oin 40 urte, ni izan itzen el niño del rock radical vasco. Zer jotzen duzu soinua? Ja, burrumba egiten dezu, ez da? Niretzako izan da lan doblie. Urte honetan, eta niretzako estatu batuetarako biji izan zen... Nundik noa ibilizeatean estatu batuta? Bagu lehengoz joan ginen Renora. Renora? Bai, Renora, konbidapen baten ezagun bat, lehengo zina bat egon zan lan bizitzen, eta, broma, guk lehengotan broma moduen hartu gendun. Eta joan ginen, hiru, betore antzen eta ni joan ginen, lehengo urtien da ingendun Reno, gero joan ginen San Franciscora eta Boizera. Guretzako lehengo jaialdi zen zana. Eta handik aurrera, ez da izer gertatu dan, induguz, 20 urtien. 20 urtien bata bestea, zeo ondo intzen nuten. Nik uste dela da, lehen ezagun duen formula. Hanbe musikaria bat dauz, eta guk betetzen dugune da, hori, guk saio askotan kontziente gara, jente asko, oraindik, lehengo musika entzutea,
emozio gehiago motetzela oingo musika barik. Eta orduen, karo, eta beste identifikatua sentitzen dialako, edo... Claro, eta kontuek atara, urtien behin juntatzen diela, eta dantzan eiteko, guk emotetzio, dantzan inguruzue, dantzan, entzuteko. Adibidez, anekdota moduen, engendun disko bat engendune, engendun hango bijan pentsauta. Engendun kantu sarrakin, eta gero, izte moduzo joko dugu, etxien garbago gendun, eta bertan lehengo bijan 7.500 disko saldu gendu zen. Hori de garrakazta, ez da? Bai, zezan hori, lehenauko kantak engendun nahiko ondo, dokumenta ondo, letrak ondo jarri, eta pizkat modernizau, eta baina esperientzia oso ona. Bai, lagun batek lagunduta. Eta guen dikan, aurten adibidez, baso astearea, urtero egatuko zaute. Aurten goiz Kaliforniara, Bakersfieldera. Zuzeko tabla eta guztioz, Bueno, Bakersfield erdira hau da. Los Angelesera. Bai, baina, eiten duguna da, nos behinkat leku desberdinetara. Ze, karo, gupe amen golana ezin dugu itxi, eta orduen han jaialdiz ekasten dien maietzien, eta egin dira irailera arte. Eta orduen batzuetan joten gara maietzien, bezalatan ustalien, da, holan. Eta zenbat denboraldi egitutu? Egin duguz pare bat aste. Dependetan nos jeusten dan, pare bat aste, 3 aste duguz. Karo, zemeko lana bezin dugu itxi, beste romeri bat. Eta bitan ezintzate banatu. Eta lehengoz, hori, eskendun pentsa bain beste denpora izango zani jueteko, hainbeste urte ingengun zena, da baina jarraitzen dugu, eta oin heldu da momentu bat nik esaten ziet. Helduko da momentu bat nik ordan jute. Jongo garela. Oso ambiente, oso ambiente, eta batez be euren lana, mantentzeko amengo kultura eta amengo dantzak. Eta bertako euskalduna gaina kiston, zera dia, emengo kultura, askotan emengo herritan baino indargeiokin zeatik oroitzapenak etortzen zaizki, eta sentitu nahi du hemen daudela. Eta babeitu, eta parkatu, eske nik lehengo urtien junginen bigarren izan da, bueno, amengo ia bukatu da, karo, ia 3. belaunaldia eta, baina ez, kriston lana egiten da hori mantentzeko, eta domekero dantzak ikasi eta irakatzi eta... Hori zabina benez, azkenien hangoak asko ez direzela torriona, baina eurek sentitzen da biena da, postasun bat, euskaldun, aiteta ama eta aitite edo amama edo birreitite euskaldun ni latza da, eta handazka lagunak, venezolakoak eta etortzen dira, eta dazkia bestia, dantza pelotan jolasten dute, eta dantzan, eta fandangoa, banangoa danetik daki, bai, oso miresgarria egiten da biena, benetan. Bueno, gauza asko aurratu ditugu, hemen dakau. Arriko egiteko, hemen dana txikinak, hemen dakau, beste gelatina, berta botako deula behitu ja, limoia botako deu, azkenengo ikutuak emateko mensagarrian, guain emateu behitu, emateu ez dela eserre zukaldatu, baina fijatu nola ja, behitu zagarraia nola daun biguna, Bai. Orduan, guain izango da momentua, esan deun bezala, botako deula zagarran azala, honi zagarran azala, limoian azala, behitu, garri limoia, eta erditik banatu, eta bai, txorrota botako jaure bai. Txorrota botako dio. Hori da. Nahiko nekin. Bai, nonekin nahiko. Bi hauen limoian zukoare bai botako dio. Bale, utziko dugu hemen guain vaporek ura edanak ateatzia, eta gero ingo dioguna da. Gelatina sartu, eta ostutzen epeltzen utzi pixkat, pastelan gainen jarri baino lehenugo, bale? Eta bueno, guain, bitarten jungo gara beste reportai bat ikustea, eta gero gatoz natilatxua prestatzea, hau birrindu, eta pastela maitzea. Eta noa jungo gea bikote, ikestei jatetxea, eta ikusiko zuen gauza goxo bat, prestatu dugu. Guazen bertara. Kaixo, jaionenaz, ikestei jatetxekue, Ziortza Bolibarren gaoz, eta niretxe aurkeztuko zuen. Oin dela 17 urte hasi izan, gura itxek beran gurasutu hostelerizitako zin, da beran ilusinoi beti zen zan, taberni, bera zeuen beti taberniaz. 4 logela deukoguz, bakotxa beran komunaz, salon dixe, eta beran eskatzaz. Eta gero jatetxi bebai. Haulena baserriz esan, dana, hau zan kortie, da goizen zauen bibiendi, eta oin da goizen agroturismo eta behien dau jatetxi. Eta hemen itxesan iketa. Da horti dator ikestei izena. Proiektu aurrera daroietena, neunaz, etorten dizen klienti azkenin etxeko modure asko deukaz, eta horrek segiteko postasun handiz emototzu.
Santiagoko bideen urran nahuelez, nik egiz izan peregrino asko eukitxeot, jente leku diferentetako pilo bat, eta hori behoza beratza da, porque ez hautzu jente leku askotakuk, eta gero lagun asko indoguz, eta gero zu juten basa leko batera edo juten basa, danak iztotzu telefonu, elbidi, eta harreman politxek egiz izan. Ez hautu zuen nire jatetxi, nire etxie, eta goingo izan errezeta bat eitxa. Gaurko errezeta da, gaztaflana. Urte askotan iramak egin du, baina orain banik egiten dut. Eta bere osagaia dira arrautzak, esnea, nata, azukrea eta gaztakrema. Eta karameloa egiteko ere, azukre erabiliko dugu. Lehenengo karamelu itxo eta azukri sartainen ipinitxe, berotu, botateote azukri bera, moldera. Nire amakitxe balena, deukegu molde bat, 16-17 urteku, eta nahi banei gaztaie perfektu, eta hori gaitxik, egon za momentu batzen, ipintzen ez dakizemat gaztaie, ez dakizemat nata, eta horren arabera urteutzen perfektu baten, eta horrei segitutzen. Eta oine, kolako modan jarri dan, labako gazta asko tarti, zina eitzen, eta kremosu gelditze jatela, eta posik. Hau da, 17 urte daukezen moldi, eta, da beste 17 espero eta ukitxe bai. Karamelu bota hogu, da oin botako guz beste ingrediente danak. Nahazten dauz, esnie, natie, arrautzi, kremi eta azukre. Hemen inguruko keli erabiltxot geixen bat, gero hortu deukeu, eta hortuko piperrak, letxugi eta olako gauzak geuretik erabiltxo guz. Eta gero bestelan amengu espada, bertoko izeten da. Esnie bekartiote berrizko baserri batetik, eta izan postrik eitzeko hori esni asko igerten da. Niri super gustora nahoraz esniaz, eta nintzako hobeto gelditzen da, bai. Menu deuket, aste burutan eta aste barrun bai, eta gero karti bai, gero txuleti berezi sekartugu, bizkat diferentzisetako beste tabernetatik eta hori. Amaitzeko, ipiniko gu baino marian, eta ja labera sartuko gu. Inda flana, eta probauen biko gu, ezta? Satitxo bat, hasi que platini ipiniko zuet. Eskerrik asko, espero nire flana probeta etorti, amena ikeste jatetxien, Ziortza Bolibarren, eta, hurrengo arte. Ai, ama, hau dakabau, ostegun gozua, Oerra flana indiguna gaztana, zagarrak ikusitugu eta pastelak inaigea. Hau da, zuek gaur gazilla beste egun batek utzi. Gaur ikusite gainera probetako guaz geldikuna. Oso ondo. Bueno, ingo deuna da, jarraitu martxan, azteko eta behin eskerrik asko, flango xorregatikan, eta gu gurean jarraitu jarreu. Hemen dakaguna da, inbiardet natillaz beretzi horiek kalbadosekin, ingo dutena da, esnegaina, kalbados, eta infusio pixkat azukre jarrikoet gorringokin, hori berotzen, eta gero naztuko eta natillaz batzuk ingoitugu. Lagunduko jazu gorringo zuringotatik banatzen? Bale, eta zu, Rafa, inbiardezu, behitu hemen nola dakaun, konpota nola jarri zaigun, bilatuko berdezu kanela adarra, bai. Kanela adarra hor barruan egongoa, atera, bestela birringailuakin birrinduko deu, eta ni uste bere lanakin ditu, zaporek utzi digu, eta bilatu atera, eta hemen txeutzi nagazu. Eta esan dakua, oin gozu, dena birrindu, iragatziko deu, epelduko deu pixka, eta epeldu ostian, hemen dazkaun gelatina ostua sartuko izkilou, gio gure pastelan gainen jartzeko. Banijo, hemen, gezurra mateu, hau handiago da, baina gorringok hemen jarriko izkiazu, bale? Eta zuringo nagazu hemen txe jarriko dituzu, bale? Hoi zure kontu, ni hau epeltzen jarrikoet, bueno, eta bikote, jendiak, asko aldatu alda, oen dela 40 urtetik pentsatze, bai ez, baina oen dela 40 urte, oen dela 20 urte, oain jendiak eskatzituna bestiak, zeskatzeu jendiak? Asko aldatu da askotan. Askotan, bale, aurretatzea. Egon die piko batzuk, romeria egon zan guazi ginenien topera, ez eguen beste oferta askorik, musika oferta askorik herrietan eta roka, punka eta romeria, no? Eta gero, bajada bat izan zuen romeria, gero atzera igoan, atzera bajatu, eta oin guk behintzet nabari duguna pandemia ostetik ona, izen da, sorpresa moduen, ez jente gaztiek, zen nik eukinaben bilurrezan, jente asko egin da,
esaten dana, mayor de edad etxien. Bai. Eta gurasuek ordua ipini barik erretiratzeko izan da gobiernu, ipini dabena ordua. Eta nik esaten honek entzun dabe, egon da jente hori beste gauza batzuk entzuten, eta igual beste gauza batzuk gustatzen. Eta sorpresa izan da guretzako behintzat, gure taldien, eta dekotan eta oso polit bat, igez deban, gertatu jakon, bari, etorzen zaparro bat, 16 urteko, eta, jo, eske, badakit lehen jodo zuela, baina lehen ez da egon nire ama. Eta nahi dut behin batian loiolan dantzan. Eta horrek esan gure dugu, kontestu horretan, ordu horretan, olako jente da olako ambientien gu horregatik gauza oso posik eta oso gogotxu. Oso gauza esan dezue jendea eskatzizuna eta perreon bat eta eskatzen baiz. Ez, guri behintzet ez. Guri ez. Ez atrebitzen eskatzea, Ez. Ai, ama. Zein da gauza raruen eskatu zuena, Hombre, guk eukin dugu beste anekdota bat, gu izen gara, behintzet, nik dakidana, hemen di bueltan, esango neko estatu espainolin, baina hemen bueltan ez duguna jo pakito txokolatero. Eta ja orduen, zan jai bat sorte bantzuk eta eskondamentago zan reto moduen. Ez jo behar dozue, derrigorrez, ez. Ilusioa ematen maizuek gaur jo pakito txokolatero bukatzen. Ez, gainera hori, Rafa, zugaitik da. Bai, Pakito txokolatero, ba ez. Nik esan aben ezetz, eta bintzet, aukera bat. Ixa bat inion hor, da, jazta. Eta holan. Ondo. Bueno, bagoa, ze ondo, bikote. Errezeta baka hoia inda. Inbiar deuna da, esan bezala, hoi, iragatzi, epeldu ingo deu, gelatina oso bertan sartzeko, eta garrantzitsua da, gelatina usagarrana, nahiko epela jarriko dugu, pastelan gainean. Orduan pastela gotzotza egon behar du. Zatikan, bestela musa bera torriko zaigu. Orduan, ingo duguna da, epeldu, gelatina sartu, utzi pixkat epeltzen ez bota bero-berua, zean gaztan gainea, eta ondoren berriro oztu behar du, gero ja gure pastela moztu, eta platera eratu alizateko. Ondo hori egia esan eharra egongoa, Konpota egia esan. Fin gainera. Ze zagar salian aizen ni, ai ama. Egia esan betiko zagarrak dieta, hainbeste zagar daude, baina asko esateko galduta da azkaula. Pena galanta. Bueno, hemen ikusi, haunek ere bai, irekin digu, irekin dakuan, ingo deuna da, pixka bota gorringotara. Pixka botatzen den gorringotara, nazte ditu gorringuak, eta behin dena ondo naztuta da honian, guain dena berriz lapikora. Bale, hau, lapikoa sartuko dugu dena. Hemen hasiko naiz ni dantzan mantxo. Bale, hemen jo zuen pixka guelta batzuko lasai. Hori da. Eta ningotena da bitartean usaila erraka horrek, Bai, kalbados zer da, Rona? Kalbados da, hori da, esatea kuantro da laranjana. Kalbados zute da melokoto jana. Da, frukoloen likoriak dira, bai. Fruko likoria. Guain, inberduna da, pixka epeldu. Epela da kaunia gelatina gota. Ni uste nahiko berua da, hola, Bero. Bai, betu, bakizu nola nahitzen gehiena. Hone inbertzaiona da beti, murrizten da ibiligea, soberan dakan ura kendu, Bai. Eta betu, hola iten dugu, sartu, barroa dana, 3 guelta emango eskilo. Vale. Eta telebiztan batzutan gauzak nahi baino askarro, inberri izaten dira, baina, bueno. Ez da honena. Badoie urtzen. Badijua. Esan bezala, berez itzoin beharko genuen pixka tostutzia, baina ingo dugu, barroa sartu. Iepala. Jarrein dio gaurruan. Ingo deuna da. Hau, pixka naztu dana lixo gelditzeko. Hau, ozgailura. Hau, iragatzita ostutzen utziko deu. Eta bitartian ja ordua iritsi da, ez da? Erromerian hasteko. Hori da. Venga, ba. Ba, oantxe gatoz txukun jarri, niabe goztuko ditut. Eta oantxe platera aratu. Eta erromerian jarriko da. Bueno, bikote, irrikitan ginauden eta zeintzungo dugu antxe. Bueno, ingo dugu klasiko bat, eta honekin ja eskerrak emon, hori, 40 urte honetan gurekin izan den guztioi, zuei, aukera hau ematearren, eta ingo dugu, guk oin dala urte asko grabatutako abesti bat, berriro Rozaleni eskerre bueltatu dana. Harrapatu ja ordu. Eta hori ingo dugu, zuei izkinita. Salvadoren herriotza. Hori da. Ona, ba... Ea beste 40 urtean jarraitzen dezu. Ia ba. Zaiatuko behan beneotan. Ederto ba. Ekin. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoek, sentimentuzko bertsoek altzandatzen zutena.
plazetako kantari, bakardadez jozia, itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Nunago, zer larretan, gure peleko hartzaina, mendie galetan gora, horitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Ze goxua zeate, ze goxua, ze gauza polita, hemen gure pastela, eta hemen beste 40 urtean gutxinez, gutxinez. Bueno, lagunak, bihar arte, eta bihar ostirala, eta gorpuzan agur. agur.